Waltzak ez du bihotzik, ez gaztan berak ez urrik, enian usten erraiten ziela, aitunen zemek gezurrik. Donostian jaio nintzen, zuek San Juan darrak ziren, Donibane Paseiko Donibanekoak, eta Donostia etorri zen bizitzea. Ala zer ibar luzea, iruretan ebaki zaitan, armari gabe bihotza. Txikitatik etxean, afizio bat zeona kantatzea, bestutzea, batez ere guarrietan eta beste jaietan ere bai. Aita gazte zenik Donibaneko La Constancia nahiko famatu uste zala, banda hango Paseiko Donibaneko La Constancia jotzen zuen. Eta ama ere uste dut koroan, herriko Elizako koroan kantatzen zuela. Eta orduan, etxean ere nik goatzen txikitatik nola bat zeoan koro txiki bat gure etxean. Donibanen ere hemen lehen guztu bat, Tomas Angel Dadie, musiko oso izauna, kompositorea, organista, Elizako organista zen. Nik ez dut uste sortu danik Euskarrin bestelako kantarik. Akaso bai beste arlo batzutan, akaso bai poesian, baino ez kantan. Zer esango izut? Nik uste dut labuak lortu zuela edo zein kantarik nahiko lukeena, bere kantak guztionak bihurtzea. El Miquel, com a cantant, ha estat una de les veus més importants de la música no clàssica d'allò que en diuen Espanya i, evidentment, del País Basc. És una veu gairebé que va lligada a aquella terra. Era una persona tremendamente generosa, humana y artísticamente, y Miquel ponerse al lado de los músicos jóvenes fue un gesto de generosidad. Miquel era una persona especial, no era una persona corrent, ¿no? No es el estereotipo de cantautor que... No, era otra cosa, era un creador, realmente. Era un immens artista i amb una capacitat de risc i de valentia, un coratge fantàstic. Libre, nik uste libre, ikusten ez, hola... Ez dakit. Bere terretxekoetik. Aita PNV-ko konzejala zen Donostian, eta orduan esilatzen da, beha juten da Bordelea. Gu, 7 seme-alabak amaekin, baserri batera juten gea, Bizkaira, Gardatara, Lekeitioko auzo bat. Lekeitio eta Ispazter bitarten dauna auzo batea. Han hilabete batzuk pasatzen ditugu. Jaiotzen han hiltzen da nere anai bat, Andoni, 8 urte zituelarik. Laboaren kasuan ikusten dut dela berak esango zuen bezala zilborreste bat. Akabatzen nahi dan herri modu baten zilborrestea. Bakero eta kapela daramakin basan jaun bat. Basotikan sortutako pertsona bat, eta kapaza dena hanka bat, erraldoien modun hemengoko tradiziozko hanka bat hiri edo herriko plazetan jartzen duen erraldoi bat, eta bestea basoan jarrita duen hanka, ezta.
askotan, ni nola oso txikian nintzen ezin dut esan gogoratzen zei, baina nola abioia pasazien handik Gernikara aldea bombardeo egun hartan oso askotan itzin dugu etxean hortaz, askotan. Gure baserri gainetik pasazien denak uste zuten gureak ziela, abioiaiek familikoa, baina zoritxarrez etzean gureak ez. Eta hori Gernika, bai, egia da, esaten den bezala, askotan itzin da etxean, eta geho nekoinauak ere nola gerran ibili zen batalioian, eta nola zer gertatu zen Gernikan, eta hori txikitatik entzun dute. Lekeitiotik Donostira berriro, familia oso etortzen gara, eta oso giroa desberdina, jende asko kanpoan, esilatuak, besteak hilak, eta Donosti oso diferentea esaten ez. Kolegioan hasten naiz, kuriosoa da, baina euskara galtzen dut hilaz ziaro. Garai hartako giroa oso kalen eta irratin eta zeoen giroa benetan etzen oso aberatsa esan daiteke. Kaletan ere eskua altxein behartzen, desfila zeotenean eta beste momentu batzuetan. Eta esan duten bezala, irratin, kalen haule uste kristiano eta gauza hauek oso izagunak dena badakite, oso izan badie. Gaixo gelditzen naiz, eta esaten diate bihotzeko zerbaitak, eta nik uste gauza nervioso zala, gero nekoinaba medikoa zen Juan Josek, eta esaten zuen kuentiti zala, eta orduan en fin, egon nintzen estudiatu gabe, ez dakitzen denbora, nahiko denbora. Eta gero berriro azten naiz institutuan, eta bukatzen dut Marianistetan batxilerra. Eta oso gogoan daukatzatik garai hartan 16 urte, 16 Marisol izautun ere maztea. Hamazazpi urtekin batxilerra bukatzen, eta ez dakit, koinaua azten da, gitarra bat zeukan eta kantatzen zuen etxean. Uste dut behegatik hartu nuela afizioa gitarra jotzea. Ni azten naiz gitarra bat erosten dut, eta lehendabizi Juan Josen gitarrakin, nek erosten dut gitarra bat, eta klase batzuk hartzen ditut hemen Donostin. Azten naiz medizina karrera estudiatzen, lehendabizi Madriden, gero Iruña eta bukatu nuen Zaragozan. Berrogeita hamabostean edo hamaseian nire lagun batek Bordeletik estudiatzen zuen behar, nekin izan batxilerra eta gero estudiatzen Bordelen, eta kartzen dit Atahualpa Yupankin diska txiki bat. Eta netzat diska hau izan zen benetan
kolpe bat nintzat entzutea gauza hauek. Oso debekatua zegoen hemen eta guapa, gari hartan eta beste tari asko ez. Eta orduan hori ukitzea zen joia bat. Eta ez hori bakarrik, orduan hasi nintzen juten beste aldea, Donibane edo Baionara, Biarritzea, erosten ditun diskak. Bat zere kanta latinoamerikano, sudamerikanoak. Iruñan ere bazeon jendea afizionatua George Brassens. Brassens da abeslari bat entzuten dezu eta ez zea aspertzen. Eta ematen du hasieran aspertin behar dela, hori gertatzen da Juan Sebastian Bach-ekin bezala. Hasieran uste dezu dana berdina dela, ez tiretat eta dana berdina dela. Eta ulertzen eiztea entzuten eta gehiago gustatzen zaizu. Eta Iruñan bertan gaina kantatu dute Brassensen kantak eta sasi frantzez eta sasi inglesez. Bueno, sasi ez zen frantzeza eta ez zen inglesa. Eta publikon aurrean, Gaiarren, festival benefiko batean. Bueno, Iruñan ere ez dut esan, baina hasi nintzen euskara ikasten berriro euskarako klaseak hartzen gutxi ginen. En la carrera de medicina hay un segundo año, parece que empezamos a hacer, que se llama las clínicas, que es hacer una historia clínica, aprender a hacer una historia clínica, ¿no? Y entonces, no éramos muchos alumnos, pero venía un profesor y éramos 6 alumnos o 8 alrededor de él y traían un enfermo del hospital, normalmente un enfermo que tenía. Y nos trajeron un chico joven allá, se sentó, pues era en círculo y se sentó con nosotros y entonces el profesor recién llegado de Granada, no conocía nada prácticamente del País Vasco ni nada, conocía nada. Y le dijo a uno del grupo, empiece a hacerle la historia. Y empezar a hacer la historia es preguntar, pues, ¿qué le pasa a usted? Era un chico joven de 20 años o por ahí. ¿Dónde le duele o qué le pasa? Y el chico miraba como al infinito, así, ¿no? A lo lejos. Y otra vez, ¿pero qué le pasa a usted? ¿Qué es lo que tiene? Y seguía mirando así, claro, teníamos cada uno el papel con su nombre y apellidos. Y yo dije, era en Navarra, en Pamplona, pero que eran apellidos muy euskaldunes, muy vascos. Y pensé, dije, a ver si no sabe castellano, ¿no? Y entonces le pregunté, ¿se gertatzen zaizu? ¿Qué pasa? ¿Se gertatzen zaizu? Empezó a hablar y estuvo, pues no sé, pues un minuto, yo creo que sin callar, o 2 minutos, que no callaban. Esta es la mía, dice. Y el de Granada, el profesor, nos miraba y ¿qué hablan ustedes? Y, no, es que este chico no sabe castellano. Y estaba, sí. Pues bueno, pues nada, hágale usted la historia clínica. Y estaba otro compañero mío que también sabía euskera, Araquistain, y bueno, haga entre los dos. Y hicimos la historia, más o menos, ya le preguntamos qué tenía y tal. Y después había otros grupos como nosotros, pues 3 o 4, íbamos donde el gran jefe, digamos, el jefe de las clínicas, que era Ortiz de Landazuri, en una sala más grande y cada uno presentaba su caso clínico, la enfermedad. Y entonces el de Granada le dijo, mire, profesor, don Eduardo, o sea, Ortiz, este chico que le han hecho la historia a Araquistain y la boa y tal, y que no sabía castellano y le hemos hecho y tal. Y, bueno, dígale, a ver, que abra la boca y da, iriki aboata. Ichi aboa. Y decía, bueno, pues suena a japonés. Suena a japonés. Mutil jeikia di argia den
miradi, baina usia argia da, guroilarra kanpoan da. Aika mutil jeikia di, argia den miradi. Aika mutil jeikia di, zurik baden miradi, baina usia sua bada, gurgatoa beroa da. Aika mutil jeikia di, zurik baden miradi. Aika mutil jeikia di, kanpoan zer den miradi, baina usia elurra da, lurra txuriz estali da. Aika mutil jeikia di, kanpoan zer den miradi. Aika mutil jeikia di, zer oinon den miradi, baina usia egia da, mutiltxo hau unatu da. Aika mutil jeikia di, zer oinon den miradi. Aika mutil jeikia di, argia den miradi. Aika mutil jeikia di, argia den miradi, baina usia argia da, guroilarra kanpoan da, baina usia argia da, guroilarra kanpoan da. Gaixo, gelditzen naiz, karrera bukatu baino lehen, 2 urte, eta hemen dira joten naiz Zaragozara, Zaragozan estudiatzea, bukatzea karrera. Utzuliren izberala. Amaindazu tatorra, mentura sekulakoa, bizidenak horituken du, bazko gaierdi ondua. Eta Zaragozan, kurioso da, baina lehenengo aldiz abestu ginen Teatro Argensolan, antzoki Argensolan, jenden aurrean euskeraz. Buztanobi gaztia, enean nahi emaitia, itzazunik espalin bada, ene semia joan da. Karrera bukatuta Barcelona espezialea egitea joten naiz. Bera etorri zen Barcelonara 74ko otsailean. Baina etorri zen lanea. 64 lanea. Egon zen hilabete batzuk Santa Creu y San Pau ospitalean lan egiten mediko interno bezala. Eta orduan ezagutu zuen Nova Canzoren mugimendua.
eta zetzetutz taldea ere bai. L'home del carrer no es lleva mai tard, s'afaita molt bé, la patilla esquerra, patilla esquerra, esmorza poquet, perquè no en té més, mireu si ho fa bé. L'home del carrer. Abuztuan eskondu ginen Donostin, eta gero gelditu ginen bizitzen Donostian, urte bete baino gehiago. Bitartean, Mikel lan egiten zuen Donostiako ospitalean, berriro mediko interno bezala. Eta udazkenian grabatu zuen Baionan lehenengo diska, lau kanta tradizionalarekin. Gero, 65 udaberrian hasi zen lehenengo pausoak ematen, gauzatzeko Barcelonan ezagutu zuen idea hori, talde konzeptu hori. Lehenbizi deitu zion Benito Lertzundiri, eta hitz egin zuen berakin telefonoz, eta pixka bat berandago Lourdes Iriondori. Hitz egin zuen telefonoz berakin eta gelditu zen berakin ja. Eta uda hartan, 65ko uda hartan, egun batean Lourdes eta Mikel edo Mikel eta Lourdes berdin da, jun ziren Zistiagaren pintorearen etxea, diska batzuk entzutea. Eta han arkitu zuten Jose Antonio Arce, eta orduan ezagutu zuten Jose Antonio Arce. Eta Mikelek beti kontatu du nola Arce galetu ziren zertan ari zirela, edo zertan ari ziren, eta esan ziotenean taldearena erabakizun berakin elkartzea. Egun batzuk beranduago, Mikel junzan berriro Barcelonara. Eta oin bai junzan espezialidadea egitea. Izan zen 65ko urrian hasi hasieran eta neuropsikiatria infantil egitea junzan. Eta ara ailegatu zanean eta euskal ikasleekin egon zanean eta komentatu zienean taldearena eta hori, haiek esan zioten fundamentala zen Jorge Oteizarekin hitz egitea. Orduan pixka bat beranduago Mikel eta Xabier Anza zen arkitekturaren ikasle bat Barcelonan. Jun ziren Jorge Oteiza ikustea, Irunea, beretzera. Hori izan zen 65ko udazkenean. Eta, bueno, Mikelek beti kontatu du nola alde batetik gelditu zen Txundito eta Jorgerekin impresionatuta. Eta beste aldetik nola komentatu ziotenean taldearena, egun hartan lehenengo egunean nola asmatu zuen izena, talderako izena. Nola jeik izan, junzan bibliotekara, hartu zuen Azkueren liburu bat eskuetan, bilatu zuen ipui bat, San Martinikorena, uste dudala, irakurri ziela, eta esan zuen izena ez doka mairu izan behar da. Euskal kulturaren kontran dagoen malefizioaren aurka egiteko oso egokia dalako.
Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Neure Andreak ekarri zuen aranaztik andotea, gobezukean ikusi ezpalu berdabioko atea, orain ez zuen idukiko dadukan pesalumbrea. Nere buruaz ez naiz oroitzen, zeren ez naizen bakarra. Azitzekoak horuzten ditut, bizem eta 3 alabak. Jaun zerukoak adidezala, hoien amaren negarrak. Lilurarik ez dago itzultzerik, egunatean dago haize hotza dakar, ez da izango beste goizerik. Egunatean dago haize hotza dakar, ez da izango beste goizerik. Trompatzerik ez, bizitza ez da uskeria, edan ase arte beretik ez da aski izango, galtzer zaudelarik. Edan ase arte beretik ez da aski izango, galtzer zaudelarik. Konsolatzerik ez, denbora ez da luzea, ustelak lurpera bizitza damdiena, galtzea litzake galtzea dena. Ustelak lurpera bizitza damdiena, galtzea litzake galtzea dena. Jo crec que el fet de trobar-se en una societat on la cultura era molt important, on una societat on no renegava dels seus orígens i en una societat on s'estava estesa en diferents capes socials una mena de sentiment de col·lectivitat. I crec que això al Miquel li va agradar i després va trobar persones que l'estimaven a ell també, i això també és important. Garai hartan ere, ja Bartzelonatik etorrita, hasten naiz beste linea bat, beste kanta mota batekin. Ez dakit, experimentala deitzen diot, deitzen diote, ez dakitzen nahi deitzen dio. Eta kanta hau lehenengoa lekeitio bat deitzen nion, batez ere, esplikatu dut polikiago, baina lekeitioko hango berba esatu duten bezala, hango hizkuntza fonetikan kutsua daukatelako o hartu nolako nik lekeitio eta hango aldemeneko giroko zerbait daukalako lekeitio linio jai ditzen diot. Mikel Laboren kasuan netzako gertatzen alde batikan kanta oso xumea kantatzen zituztena, jendearentzat oso erakargarria, oso herrikoia tipoa, eta era berean espektro guztia ematizula musikan, eta juten dela vanguardistako musikaraino, ezta?
bakoitza nahian puskarekin geratzen dela, baina oso kasu erraroa dela. Ez dok amairu barrun montatu genuen sentikari, lehenengo sentikaria baga-bigaiga. Bueno, esan leiteke danon arten egin genuela. Baina nik uste dut hemen ikusten zela Jose Anton hartzen eskua ere sentikari honetan. Lehenengo aldiz, denon arten osatzen dugu gauza bat, elkarrekin sartzen dugu dantza, sartzen dugu abestiak, instrumentuak, txalaparta bezala. Lehen jaialdiak izaten zian banan-bana, ez? Garai hartako nahiko estrainua zen publikoentzat zertzen hau. Hori, en fin, guk nahi hau genuen bakoitxeak behar zer adierazten zion espektakulo sentikari honek, ez? Gero, grabatzeko asmoa geneukan, diska hau grabatuta geneukan, ez grabatzeko asmoa, ateatzeko asmoa, baina izan genuen barrun, ez dokamairon barrun estilu batzuk eta dezei intzan taldea. Neokie behintza bai odien zaitxu odien, baizi ez emetxeiki honi behizmien, duozi izieriekie zaitxu odien, hakie bienen amaikien noin tximeini, diekeini ezeikieki odomi ezeini edainini, okien zairienini oki, azaitxu oiki ezeiekeinein, maki ezeiki ezabixegi oikien inteiki oien zabai, azai eso jokie bentzeinin, dieidei zaixie jokien, mabai zaixoien zaien obaiki bentzeien kokien, beiki otzmeidi zaixo bienen baierin, iezeiekien zmeidin, dioikien zoikien ioizeigo biein, niekie bezaixie doin xeiezeieinin, mabai xeiezokie zaixie zoixiein izmi, batzaiekekio zoixio bien zeinien zmaieinin, abakie zaixie zoikienen, dobien zara xeixuoienen, duokietaman paieiki bien, neizeienen txeiekien mein doien oikiein, niezein ebiodizeiein, niezoikiziei oikiezaieine, aiezeien maizoieixiei, neiekeizoxiezoin tien zaien oikin, meiezaixie zaioi, makai zaixuozo, oroizien zaixie bien zaigienen baiekien, aiezeieixe zaireinien, maiekie zoixeine izoineien, aizeidikein iotzoidien, deiekeien Jose Marikin beak laguntzen zien gitarrekin. Txusiak baitira ilotzaren gorputzean, kateak itxusiak baitira ilotzaren gorputzean, mama. Zaude, zaude lasai, zaude ziur, askatuko zaituela. Kateak itxusiak baitira, ilotzaren gorputzean, kateak itxusiak baitira, ilotzaren gorputzean. Eta azten geare montatzen sentikari berri bat.
Eta, esan duten bezala, Jose Antonio eta Jesusekin, azten geha ja, geho dituko dena, ikimilik ikuskaria, hemen bidekidekaria eman zian izena Jose Antoniok. Jose Antoniok egiten du montajea batez ere onena. Eta hemen sartzen dugu geho gauza berri batzu batez ere, esan daiteke gaurko unean esaten da audiovisuala sartzen dugu diapositibak, lehen bezala kantak eta instrumentuk. Baina ja argiekin joku gehiago eta diapositibakin, olerkien diapositibak, zumetan txori marrazki batzuk, en fin, hau pixat dijoa komplikatzen espektakulu. Desberdina da, ez daiteke esan komplikatu gehiago, baina beste erabatea ematen dugu. Hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean, noiz baigina den guernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe. Kimilik ere eman genuen toki askotan, Euskal Herrin batez ere ibiltzen geha bat asko. Eta hemendik kanpo ere jaialdi ematen ditugu. Gero batzen naiz, Venezian eman genuen ikimilik interesante izan zen, zatean arrakasta eta gustatu zen hango jendea, binepin hori izan ziguten. Bueno, Guernica la hice hacia el año 71. Me inspiró en parte el cuadro de Guernica, también en aquel momento había sucedido lo de Joseba Losegui. ¿Qué es lo que había sucedido con Joseba Losegui? Joseba Losegui se lanzó delante de Franco, se roció de gasolina y se lanzó en un frontón delante en unos campeonatos mundiales de pelota. Y aquello fue pues un hecho importante, ¿no? Desde luego había vivido además de pequeño cerca de Guernica, había estado en un caserío y había escuchado de mis hermanos, de mi madre, de todos, cómo había pasado la aviación, el bombardeo, como incluso se escuchaba desde unos kilómetros, estábamos a unos kilómetros de Guernica. Todo esto, pues, yo creo que influyó mucho para crear esto, ¿no? Guernica. Hemen importantea da ere, ez dakit, nik uste dut garai hartako jaialdi hola garrantzitsua eta oso oroigarria izan zen 24 ordu euskeraz herri irratiak antolatu zuen egun osoa eta gero jaialdia.
Egoak ebaki banizkion, egia izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite, eta ni txoria nuen maite. Sí, εγώ soy człowieka, badaj, nic bezidinnos Chrystus nasajenej. Očenecki nesine sadka dačosnej. Azaroan, urrian bukaeran, azaroan Lluliakekin ekinek antolatuta lau hiriburuetan, Ego Euskadiko lau hiriburuetan jaialdi batzuk berezian saiatu nulengo aldiz eman nuen esketxa, deitzen duten lekeitio bost, komunikazio, inkomunikazio titula eman nion esketxari. There was some travel shopkeeper writings made she was happy to be in knitting, and the versions covered the half troy. The but specious my hair troy this in be. My darling, have the bottom sorry. Hau eman genuen Bilbon Gasteizen, Iruñan eta Donostin. Egile izango zala, baina ez. Negi txia zaioko atzbaitxio zeinetxen idienek, azabietxa oso txigetxia dienetmen, hakatzo zaitxuo zimiet jenenen, nakabait betza izxuo zein, nik izazeitxuo zenenti. Azbaitxuo zotzai jenet baikinietz maidien, Zkazbatza zaitxu zotz manien, nik itzetxe zatzbatxo zaitxu zinedainen, nik ibizetza zatzotxe zeitxe zeinego, nezetxe itxitzetxo zananiek, nakez